Proiektu hau Cuisinierren erregletaen erabileraren ingurukoa izango da, bai? Eta aurkeztuko dudan ariketa 100 aurpegien erronka deitua izango da, bai? 100 aurpegien erronka Simon Gregg matematikako irakasleak egiten dituen ariketetan inspiratuta dago. Eta ariketa hontan ikaslei eskatuko zaie, guk gelan jostunen zentimetroak ditugu, bai? Orduan, zentimetro hauetako batekin eskatuko diet ikaslei 100eko tren bat egitea, Cuisinierren erregletak erabiliz, bai? Orduan, joango dira aukeratzen nahi duten erara, eta azkenean baldintza da trenak neurtu beharko duela 100 zentimetro neurtu beharko dituela, bai? Hemen jarraituko dugu jartzen, 100era iritsi arte, eta ondoren ikaslei eskatuko diet, aukeratu dituzten erregleta hauekin, gutxienez 100, aukeratu dituzten erregleta hauekin aurpegi bat egiteko, bai? Orduan, nola, egia esan ateratzen zaizkigun aurpegi danabide desberdinak eta danak oso politak. Adibide bat, hemen, ingo deu, ondo pasatzen du, ikasleko ondo pasatzen du aurpegiak irudikatzen, eta, hemen, horrela, aurpegi egin ondoren, egingo deuna da argazki bat atera, bai? Eta jaso egilaren izenarekin. Erronka 100 aurpegi desberdin osatzea da, bai? Brunnerren teoria jarraituz, manipulatu ondoren, egingo genukena da, irudikatu erabilitako erregletak, bai? Irudikatu eta batuketak egin, bai? Ikusi ze erregleta erabili ditugun, ze balio duten, eta, hemen mailaren arabera, bai, batuketak, biderketak, egin ditzakegu, eta hau lenguaje matematikora pasatu, bai? 100 aurpegi horiek osatzeko, jarraituko genuke agindu desberdinak ematen. Hurrengo batetan, aurpegia irekia egin balin badute, eskatuko diegu aurpegi itxia egiteko, beste erregla eta batzun bidez, nik hauek erabiliko ditut, baina bat izango litzateke hori. Aurpegiaren, hori, eta modu ezberdinen, lehen irekia baldin bazen orain itxia, edo hurrengo batetan, ikusiko ditugu ze beste agindu emat ditzakegun. Hirugarren batetan, esate bateako, aurpegi simetrikoak eta orekatuk egitea eskatuko genieke, bai? Aurpegiaren itxura landu, aurpegiaren nolakok izaten dien, bai simetrikoak izaten diela, hortarako aukeratzen dituzten erregletak, izan barko lukete bikoitzak, bai? Aukeratzen duten kolore bakoitzak bere bikotea beharko luke, simetrikoa lortu ahal izateko. Eta hori bezala, hurrengo batetan jarrai dezakegu agindu desberdinak ematen. Esate bateako, erreglera erabili ditzaketen erregletak mugatuz, 6tik batera erabili ditzaketela, edo hori bezala, beste agindu batzu, bai? Azkenen gure erronka da 100 aurpegi horiekin bideo bat egitea, eta bideo hori gure blogean zintzilikatzea. Nahi duguna da gure ikasleak sormena lantzea eta matematikaren
erabilera modu atsegin batean egitea.